Bueno, galdera da, zer den irakaskuntza, edo irakaskuntza partekatua, ezta? Izen desberdinak dituelako. Berez, definizioak esaten duena da, irakaskuntza partekatua dela, une berean, momentu berean eta espazio berean irakasle bi edo gehiago batera aritzea. Hori da berez definizioak esaten duena. Egia da ere, bagaudela ohituta, urte askotako jardunak ala ohitu gaituelako, bizkat gure ezagutzak, kasi taperretan moduan, edo enkasillatuta moduan eukitzea. Eta hala, enkasillatzen ditugu besteak ere bai, ezta? Ikasleak daude ikastetxe batean, ikasleak daude adineka banatuta, nolabait ezagutzak bebai, disekzionatzen ditugu materietan edo ikasgaietan disekzionatzen ditugu, eta ere berean bada nire ikasleak, nire gela, nire materia edo asignatura, eta mesedez atea itxita. Hau da, garai bateko, cada maestrillo con su librillo. Bako irakaskuntzak hori guztia sartatu egiten du. Irakaskuntzak egiten diona da hori beste dimensio bat ematen dio. Zergatik ematen dio beste dimensio bat? Badelako, nolabait, danon artean eraikitako bide baten ondorioa delako. Eta orduan bizkat hori da eskaintzen diona. Horretarako ezinbestean badira muga batzuk apurtu behar direnak. Hor dano batera egiteko hortaz. Dano batera esaten dugunean, nago esaten dano batera pentsatu eta diseinatu, dano batera garatu edo implementatu eta danok batera ebaluatu edo behar denan kalifikatu ere bai. Horren zentzu hortan horretarako ezinbestekoa da dauden muga batzuk sartatzea. Norbait pentsa lezake muga eta hitz egiten izenean bebai muga fisiko ez nagoela hitz egiten egia da. Hau da, ikastetxe batean edo bestean muga fisikoak, hau da, paretek osatzen dute muga fisiko hori kentzea eta beste ere batera antolatzea asko laguntzen duko irakaskuntzari dagokionean. Segun zelan antolatuta daukasun espazioa, horrelako taldeak antolatu alituzulako, jende gehiago sartu edo gutxiago sartu alduzulako, edo dinamikaren bat edo beste modu errazagoan edo hobean edo egokiagoan garatu alduzulako. Baina hori ez da lehentasunezkoa, nik uste hori bigarren mailako tabikeak direla, ez da? Badago lehen mailako tabike oso potente bat, da gure buruarena. Gure buruan instalatuta ditugun, daukagun tabike horiek ez balin bagara kapaz hartatzeko eta beste eremu baterako jauzia egiteko, nolabait etengabean errepikatu egingo dugu orain arte egiten ari garena. Badago gako nagusi bat, eta da, arraunean gertatzen den moduan, arraunean ezinbestean, arraulari denek batera norabide berean arraun egin behar dute. Eta hori da, seguruenik, irakaskuntzaren funtsa oinarri potente eta nagusi bat. Badira beste zenbait gako ere. Gako egitako bat, eta oso importantea da, rolen banaketa. Odako irakaskuntzak, metodo pedagogiko bat deninean, bere baitan baditu rol desberdinak batzen ditu. Rolak, esan nahi duanean, itziten nahi naiz, irakasleek hartu beharko lituzketen rolei buruz ari naiz. Eta rol horiek danak beti joango dira, segun ze helburu daukagun markatuta. Hau da, gelarako, klaserako, edo sekuentziarako ditugun helburuen arabera, egongo dira, rol desberdinak egongo dira. Segun ze autore irakurtzen dugun, egon daitezke 6, 7, 8, edo inkluso gehiago begon daitezke, rol gehiago begon daitezke, asmatu ere egin ditugulako rolak. Zergatik, irakaskuntzarako, irakaskuntza partekatuko bide hortarako, ez dagolako aurre diseinu zehatz eta itxirik. Ez da gauza prebizible bat, da bidean eraikiz joan behar den zeozer delako. Baina rolen kontu elementu importantea da. Demagun rol batean, eta ez dut hemen danak errepikatuko ez da, edo errepasatuko, baina rol batean irakasle bat izan daiteke egidari lana ingo duena eta bestea behatzei lana ingo duena, klasea bitan banatu genezake biak gauza bera azaltzeko, estazioka edo lantaldeka egin genezake input edo gauza desberdinak jasotzeko ikasleek, eta orduan, zentzu hortan rol horiek ondo identifikatzea diseinu lanetan oso importantea da. Era berean, importantea dabe malgutasuna. Zergatik importantea malgutasuna? Dano dakigu, irakasletzan aritzen garenok oso ondo dakigu, nahiz eta gauza bat aldez aurretik oso txukun eta egokita ondo prestatu ustez, gero klasean gauza asko pasatzen dira. Guk ez dakigu ikasleak zelan datozen goiz hortan, guk geu zelan gatozen, ze aldarterekin, ze dinamika funtzionatuko duen edo ez duen funtzionatuko. Beraz, malgutasun hori ezinbestekoa da. Malgutasun hori eukitzeko, alkarrekiko errespetua be klabea da, hau da irakasleak bata bestea errespetatu egin behar du.
bai, eta bata bestearengandik ikasi egin behar du. Eta ikasketa prozesu hortarako be oso garrantzitsua da komunikazioa. Bai? Komunikazio asertiboa, komunikazio errespetuzkoa, eta beti alkarekin eraikitzera bideratuta dagoen komunikazio hori. Eta horren fondoan zer dago? Dagoena da konfiantzak. Konfiantza azken finean da, ez ezaguna zaigun edo ez dakigun horrekiko egiten dugun harremana da, ez da? Hau da, ni neuk ez ditudan kompetentziak edo ezagutzak beste batek eduki badituenak, hoiek neure egiteko eta neureak bere egiteko, dagoen konfiantza edo sustrato, oinarri, funts hori, bai? Elementu horiek ezinbesteko dirako irakaskuntzarako. Horiek gabe zaila da, irakaskuntza edo irakaskuntza partekatuaren garapen kakotxartean sano bat. Ez dugu ahaztu behar pertsonekin, pertsonez ari gara eta pertsonekin ari gara. Eta elementu horiek guztiak kontuan hartu behar dira. Gakoi dagokienean, badira bi elementu nire ustez azpimarratzekoa direnak, ez da? Badoi bi konpromiso mota, bat konpromiso vertikala deitzen dena eta bestea konpromiso horizontala deitzen dena. Konpromiso vertikala diogunean esan nahi duguna da ikastetxean ardura daukatenek ikaste-irakaste prozesu hori diseinatu eta aurrera eman, eta horiek ardura hori daukatenak implikazio potente handi bat behar dute metodo didaktiko honen alde, proaktibotasun handi bat behar dute. Zergaitik? Finean hori guztiz lotuta egon behar delako ikastetxeak bera dituen helburu estrategikoei. Eta baita be ikastetxeak bera diseinatuta dituen ekintza hildo desberdinekin lerrokatuta egon behar delako. Eta baita be, olako dinamika batek, olako marko pedagogiko batek exigitu egiten duelako irakasleek edukitzea kalidadezko denborak egin artean hitz egin artean, adostu egin artean lan egiteko. Irakaskuntza ezin da egin korrika edo presaka edo pasiotako harremanen bidez. Hori egituran sartu behar den bitarteko pedagogiko bada eta hortik tiratu behar da. Igual, norbaite pentsatu lezake, irakaskuntza hitz egiten ari garenean, da nire tonoa bizkat ikusitakoan, orain arte egindako dena txarto egiten dugula, ez da? Eta ez nago hori izan nahian, ez dut hori izan nahian bentsat, inundik inora be. Gauz asko egiten ditugu ondo, eta beste batzuk hobetzekoak ditugu. Irakaskuntza dator hobetzeko parametro horietan, bizkat laguntzeko bideak, baina ez da metodo pedagogiko bat eta bakarra. Seguramente egoki izango da, mixtura hori bilatzea, ez da? Orain arte egiten duguna, erlatibizatuz, metodo berria gehitu eta guztien arteko batura hori izango da ikaste-irakaste prozesuan seguruena mankor bilakatuko duena. Hori konpromiso vertikali dagokienan, badago ere beste konpromiso horizontalak direnak. Eta konpromiso horizontal horietan protagonistak dira irakasleak. Karo, irakaslei beti galetzen dioguna eta lanbide batean sartzen garenean, edo sartzen zaretenean, edo sartzen direnean, kurrikuluna begiratzen dena. Seguramente kurrikulunetik haratago mundua badago. Eta gainera mundu hori, kasu batzutan imposiblea dela, batzuk esaten duten hori, oda posibletik haratago dagoena, eta posiblearen baroan ulertzen da, kurrikuluna kasi-kasi, kartzelatxo bat balitz moduan, hortik eta horra bideratuta dagoena, seguramente hortik kanpo ere badago mundurik, eta mundu ederrik ere badago. Eta irakaskuntza bada bitarteko bat, arutzagoko hori esploratzeko eta bizkat hor beste estimulo batzu, beste motivazio batzu, beste lanketagai batzuk ere landu ahal izateko. Eta horretarako ezinbestekoa da, oso importantea da irakasle baten ezagutzak zein diren jakitea. Dena delakoa izan da ere. Eta ezagutzak beti ez daude kurrikulumetan. Ezagutzak dira dantzan dakien, ez dakien, musikari jotzen duen ez duen jotzen, idazten badakien ez dakien, ze gairekin apasionatzen den, hori guztia gelaratzeko bidea egiten du irakaskuntzak. Eta horrekin gainera be, irakasle bakoitzaren, indarguneak landu, esplotatu, gelaratuko genituzke, eta uste oso elementu importantea dela, perspektiba horizontal horretan, irakasle baten ezagutzak modu orokorrean zein diren jakitea. Ezagutzak jakiten ditugunan zelakoan zeintzu diren, badakigu hobetzekoak zein diren. Eta irakaskuntzak exigitzen duena da bata bestearengandik elikatzea, bata bestearengandik komplementatzea. Hau da, nire indargunea bestearekin partekatuko dut eta nire ahulgunea seguramente besteak babestu edo osatu egingo du. Orduan, bi konpromiso horiek, bat vertikala eta beste horizontala, importanteak dira. Bat instituzio mailakoa delako eta bestea irakasle pertsonari dagokion ezagutzen abaniko zabal
hortaz gaudelako hitz egiten. Pixkat ikuspegi sinpletxoarekin, esan genezakena da, bizi garela gure gizartean ezaugarri batzuk onakoak direla, ez da? Hau da, adibidez, ez? Badaukagu desiora kontsumora dago bideratuta, komunikazio iritzira eta ezagutzak kurrikulunera dago hortxe lotuta, ez da? Esan dugun moduan, ikasleari eskaintzen diona, izan daiteke perfectamente kurrikulunaz gain, kurrikulunetik haratago dauden beste eremu horiek ere esploratzeko aukera. Irakaskuntzak ikasleari besteak beste eskaintzen diona da, nolabait irakaslearekin harreman askoz ere personalizatuago bat. Hau da, bere ikaste prozesuan eukitza benetan bidelagun bat alboan eukitza, eta ez irakasle bat, baizik eta bere ondoan, era batera edo bestera, bere bidea egiten ari den hortan, laguntzaile, erraztaile eta irakasle. Eta erreferente izango den pertsona, irakasle, dana dalakoa eukitza. Hau da, testuinguru pertsonalizatuago eskaintzen ditu irakaskuntzak, duda barik. Baina badago elementuan ere ustez askoz ere importanteagoa den hori baino. Eta da, egiten du ezagutzak partekatuta edo disekzionatuta egon beharrean, ezagutzen ikuspegi orokor bat, integralago bat eskaintzen du. Irakaskuntza metodo bikaina da proiektuka lan egiteko, disiplinartekotasun eremuak leku une momentu berean konfluitzeko. Askotan esan izaten dugu, ikasleak, ez gara kapaz izaten ikasleek benetan gogoratzeko, guk esan diegun hori, guk adierazi nahi dieguna, ikasi beharko luketen hori, baina kontua ez da gogoratzea. Kontua da, zelan garen gai, danon artean, zelan garen gai, ikasleak konexioak egitea gauzat ezberdinien artean. Eta konektore oso errazak bilatu baditu, konektore oso potente bada, denbora da konektore bat. Esan nahi duana da, ari balin bagara lantzen, beretzigarren mendeko zer gauza ikuspegi historiko batetik, emeretzigarren mendeak ez du soilik ikuspegi historiko bat jasotzen du, biltzen du, ikuspegi historiko bat, ikuspegi zientifiko bat, ikuspegi literatura ikuspegi bat, jasotzen du, hau da, ikuspegi temporal hortan barruan dago mundu oso bat dago. Nolabait guk kapaz izango bagina gure edukiak eta kompetentziak, alkarren artean loturak egiteko moduan, eta kontestu bat eskaintzean, ikasleak askoz modu errazagoan, askoz modu pedagogikoagoan eta potenteago batean ulertarazten du, eta ulertzetik dator ondoren gero gogoratu eta bere egitea. Beraz, ikasleari, aipatzen ari garen moduan eskaintzen diona da, kurrikulunetik haratako ere egon daitezken beste hainbat eremu eta baita kurrikulun barruan dagoena, noski. Baina bata bestearekin lotzeko aukera oso potenteak eskaintzen dio ikasleari. Bestalde, gu batzutan itzela gara, irakasleok, ikasle eskatzen digu batzutan gauza batzuk gu oso ondo egiten ez ditugunak. Edo inkluso batzutan prest ere ez gaudenak egiteko. Zenbat alditan eskatu diegu ikaslei, talde lanean aritzeko, eta talde lana dela garrantzitsua, eta hortik datorrela dana, eta, guk eskatzen balin badiegu gu behintzat hori egiteko gai izan beharko ginak. Ezin dagoen irakasle bat, nire uste apalean, inori eskatuko dionik, bera prest ez dagoela hori egiteko, edo hori behintzat esperimentatzeko. Irakaskuntza ikasketa prozesu lehenengo norberaren ikasten da, eta gero joaten dioren gara. Beraz, ikasleari be eskaintzen diona da, irakasleak talde lanean aritze horrek eskaintzen diona referente bat. Referentziazko bide bat, referentziazko egiteko modu bat eskaintzen dio. Talde lana zelan egin daitekeen, eta bar. Horrekin batera, eta ikaslei buruz hitz egiten ari garen bitartean, ari garelarik, batzutan irakasleok ere badoko gure txokotxoak, hau da, guk gure artean hitz egin, gure artean erabaki, eta hartzaileak dira ikasleak. Ikasleak ez dira soilik hartzaileak, ikasleak gure konplize dira. Ikaslei ezin zaie eskutatu ezertxo ere ez. Ikaslei jakin barute momentu guztietan gu zertara ari garen. Zertan ari garen. Zer denko irakaskuntza, ze helburu bilatzen dugun, saio bakoitzan zer den bilatu nahi duguna, ze metodo baliatuko dugun, zer roletan mugituko garen. Ikasleak behar ditugu, txalupo honen barruan behar ditugu. Arraunean norabide berean, horregatik dano batera norabide berean. Ikasleak ere bai, noski. Besteak beste, gero ikaslei eskatuko diegulako baloratzeko. Eskatuko diegulako baloratzeko bai metodoa bera,
bai gure jarduera metodoren barruan, eta baita be haien ikaste prozesuan aurrerakuntzarik eman duten edo zuten eman. Eta horretarako ezinbesteko da ikasketa edo ikaskuntza komunitatearen atal determinantea potenteenak diren horiek egotean norabide berean eta sintonian egotea. Eta horretarako oso garrantzitsua da ikaslek jakitea dena. Hau da, zertan ari garen, zer helburu daukagun, klasa zelan joango den, zer bilatzen dugun eta bar. Irakasleari zer da eskaintzen diona, irakaskuntzak? Irakasleari eskaintzen diona lehengo eta behin da, justo hortik hasita ez da, taldean aritzeko aukera ezina hobeago bat eskaintzen dio. Irakasleari eskaintzen dio, berak ez dakien hori beste baten bidez jaso eta ikasteko. Hau da, hazteko aukera aparta da, irakasle moduan eta pertsona moduan ondorioz. Eta batera ekiteko. Eta baita bezarri askotan gure bakartatan egiten ditugun gauza asko eta asko, beste iritzi batekin, beste begirada batekin, beste belarri batzuekin konpartitzea. Eta da, ez horiek egunerokotasuna eta klasen implementazioa, baizik eta baita begero horren ebaluazioa, horren kalifikazioak eta barrak. Hori guztia askoz hobeto egiten da taldean, askoz hobeto funtzionatzen du taldean, bai norberari begira eta baita be ondorioz norberak egingo duen horren bidez ikasleekiko. Tira, bizitzako gauza gehienetan moduan, edo denetan, esatera ausartuko nintzateke, badago elementu bat ezinbestekoa dena, ez? Gauzak erronka berri aurre egiten diegunean. Eta da, eskuzabaltasuna, gogoa eta batez ere pasioa. Egiten dugun horrekiko pasioa. Gure kasuan, irakasletza erako pasioa. Baina baita ere bizitzako beste hainbat esparrutarako pasioa, gogoa, energia hori ere bai. Eta pasio hori benetan elikatzeko, bultzatzeko, lantzeko, garrantzitsua da elkarlanean aritzeko oinarriak zeintzu diren. Argi eta garbi jakitea eta ezagutzea. Eta oinarriak oso sentido komunekoa dira, oso oinarrizkoa dira, lehenengo eta behin. Diferenten artean, desberdin artean ari garen hitz egiten, prest egotea norberarena besteari eskaintzeko eta besteak dakarren hori norberarena ere egiteko. Horrela, alkar eraikiz eta alkar osatuz. Era berean, eskuzabaltasuna, akatsei, hankasartzei, eskuzabaltasuna, konponduko dira. Nahi baldin badugu konponduko ditugu. Elkarrekiko komunikazioa, bide komun hori. Oso importante dela pentsatzen dut. Eta horretarako esan duen moduan motivazioa. Pasioa, motivazioa. Zenbatetan eskatzen diogu, ez? Eta gure artean hitz egiten dugu. Gure ikasleak ez daude motibatuta eta motivazioa bilatu behar da. Ikasleen motivazioa bilatu behar da. Lagunak zaila da bilatzea inoren motivazioa norbera motivatuta ez baldin badago. Aurrean dagoena edo ondoan dagoena motibatzeko formularik eraginkorrena da norbera motibatuta egotea. Ez dago beste biderik. Beraz, izan gaitezen kontziente zer lan mota daukagun, egiten ari garen lanak zehose sakratu baldin badago munduan bada irakasle lana, eta irakaskuntza lana, etorkizunari buruz ari garelako hitz egiten, presenteaz eta etorkizunari buruz gaudelako hitz egiten, eta berez hor dago pasioa eta gogoa eta energia hori, ez da. Norbaitek galdetuko bari, Mikel, eta zuk ziurtatuko zenuke edo ziurtatu ahalko zenuke irakaskuntzaren bidez ikasleek emaitza hobeak bai ala bai lortuko dituztela? Ni ez naiz adibinoa, eta nik ez daitu hori ala izan daiteken odez, nik uste du baietz. Baina batek esaten zuen, ez da, idazle batek zioen, ikusten da portua. Eta beste erantzun zion, ez da ikusten, baina imaginatzen dugu. Eta aruntz goaz arraunean. Eta ez dezagun euki bildurri jausteko. Jausten da oinez da biena. Beraz, egin dezagun oinez, jauzi gaitezen, altzatu, eta egin dezagun berriro oinez. Egin dezagun gure lana gogoz, maitasunez, eta pasioz. Finean, gure lana marabilide.